azken minutuan sartutako golari esker irabazi dio Tolosa Eskubaloiak Anaitasunari 10. jardunaldiko partidua. Ligako lehenengo 9 partiduak irabazita zetorren Anaitasuna Tolosara. Talde urdunak ere liga hasiera ona egin du. Sailkapenean 2. dago. Ligako 2 oilarren arteko partidua estua eta beroa espero zen, eta horrelakoa izan zen. Tolosa Eskubaloia etzen ongi sartu partiduan. Lehenengo zati guztian markagailuan atzetik joan zen. Anaitasuna liderrak bere maila erakutsi zuen. Halere Tolosak ez zuen burua galdu. Partidutik etzen irten talde urdina. Nez eta atxeden aldira 5 gol azpitik joan. 14 eta 19. Bigarren zatian Anaitasunak erritmoa jaitsi zuen. Tolosarrek bazekiten aukera izango zutela, eta aprobetxatu zuten aukera hori. Markagailua berdintza lortu zuten bigarren zatiaren lehen erdian. Partidua bukatzeko ordu laurden falta zela, 24 zegoen markagailua. Azken minutuetan Anaitasuna berriz ere markagailuan aurretik joan zen. Azken minutuan markagailuari buelta eman eta 2 puntuak etxean geratu ziren. Ahoz zapore ederra utzi ziren partiduak jokalariek. Genekin partidu gorra izango zala, oso luze jungo zan partidu bat, azkenen bostengatik galtzen hasi gea, pixkanaka jaten jungea, ez tegu etxi, eta azkenen bat gora, behartzana. Ez hasieratik Genekin partidu oso luze izango zala, 60 minutuk jolastu beharko zirela, igual beste partidu batzutan lehenago bukatzen, baina hau Genekin 60 minututan izango zala, bai gure gora berak, bai beraienak, horrekin horrekin jolastu behar da, juston emozioa azkenen, bat gora. Daukezu eukitzea 5-10 minutu pixkat bera itezula, beraiek juten diegora, gero beraiek bera hori eukitzea, orduan itxoen behar da ez, horrea, dena liga berneko gea, bakigu denok eukiko duela pixkat bera iteko denbora hori 5 minutuan horiek, hoi aprobetxatzea, da azkenen bukaeran indute pixkat, bigarren gozatin indute bera hoi, da aprobetxati dugu. Bai, argi zeon, Anaitasuna oso indartsu zetorrela, liga oso kompletoa egiten, eta bueno, Genekin gorra izango zala, gu gure lan hain behar genuen, gu gure puntu galdu ito, baina bueno, azkenen partidun gora bera batzukin, baina bueno, bukaera ondo iritsi geha eta fuerte bukatu dugu. 10 jardunaldi jokatu dira dagoeneko lehenengo nazional mailan. Tolosak horietatik 7 jardunalditan lortu du garaipena. 2 partidu berdindu egin ditu, eta bat galdu. Sailkapenen 16 puntu dauzka. Anaitasuna liderrak baino 2 gutxiago, eta Trapagaran 3. baino 2 gehiago. Liga hasiera ona egin du talde urdinak, eta oraindik badu bere maila hobetzeko esperantza. Pertsona batzu falta zaizkigu hendikan jokalari batzuk, baina bueno, taldea pixkanaka kompletatzen nahi da. Pixkanaka bakoitzan ohiturak eta ikasten, eta bueno, azkenen jokatuz hobea jungo geha, así que aurrea. Hurrengo jardunaldian Tolosa Eskubaloiak Donostiako Egia auzoko taldearen kantxan jokatuko du. Egiako taldea 6. postuan dago sailkapenean, 11 puntu dauzka. Bere kantxan orain artean jokatutako 5 partiduetatik 4 irabazte ditu talde donostiarrak. Tolosarrek sailkapenaren goialdean jarraitzeko tentuz jokatu beharreko partidua izango da. Etxen ondo aidea jolazten, aurten kanbion bat indue beste urtetik lehen urtetik honea kanbion bat ditute, da ondo aidea jolazten, arriskutsua da irtera hoi, baina ordu da ez da oso na, 8 edo jolazte du, da bueno, konfiatu gabe.